esan dizut leheno, esan dizut ez flipatzeko, baina periferiako gaia. Ekologia filosofia moduen dinotzute, eh? Bai, bai. Bai, bai. Guztiz, guztiz. Bai, bai. Eta bakizu gustatzen dela lapurtzea gaiak, ba, baroari edo beste bati, ba, bain Juan Ignacio Perezi lapurtu diot gaia, urrenguan akaso berako beto azalduko ditu. Zen, kostatuko zaizu, bai, bai, bai. Kontzeptu berako beto azalduko ditu. Ba hori, notizia izan da, gaur bertan, duela 10 minutu irakurri dute fresko-fresko notizia, Eusko Jaurlaritzak arriskuan dauden espezien artean sartu duela otsoa. Edo sartzeko dagoela orain, sinadura faltan, uste, arriolak firmatu behar duela, ez? Kontseilariak, ez? Eta, hori orain 10 minutu irakurri duzu? Bai. Gaia, honi buruz hitz egiteko, otsoari buruz hitz egiteko intentzioa, atzotik daukagu. Atzotik daukagu. Orduan intentzio nondik dator. Ba, beste albiste batetik. Eta da, diputazioak duela 4 egun, baimena eman duela, ustez Arabako azken otsoa den hori akabatzeko. Ez? Eta horrek eragindu, alako, zera bat, ze, otsoa akabatzeko baimen merezia behar da, ba, beste espezie batzuekin bezala. Ez? Eta gainera... Bueno, otsoa. Bai. Ume txiki batean aitxe zara, da badakizu otsuen indarra gure iruditegiri osuen otsuek pertsonaia hori, ezta? Otsuek existitzen dira Euskal Herrian badago otsorik, lehenengo galderia esana. Badago otsoak. Berroita margarren hamarkada arte Euskal Herrian otsoa bazegoen. Bai? Duela atzo arte historikoki, ez? Eta gerora ba eizagatik eta hainbat gauzegatik, ba Gaztela Leon aldera joan zen, ez? Baina azken aldian itzuli da Araba eta Bizkaiara, ze otxoek ez dute mugez ulertzen, ez? Eta gainera parke natural oso derra dauzkagu inguru horietan, eta otxoak sartu dira bertara, ez? Eta horre dilema bat planteatzen du, ez? Nola elkarbizi espezie batekin, ze ez da hemen gogaia bakarrik, ba, Europa osoan ere asko ez da bidatzen da, Sajonian, Alemanian adibidez otxo, sekulako otxo dentsitatea dukate, eta bertako hartzainek ba, elkarbizi behar dute. Ez? Hor, bueno, batzuk planteatzen dute esterminioa, eta batzuk planteatzen dute elkarbizitza. Ez? Eta hor, ba, badirudi elkarbizitza dela soluzioa, ze ba, orentxe bertan babestu balin bada. Ez? Hor, polemika da nolatan duela 4 egun, eman den baimen bat, azken otxoa ustez dena, ze ustez egin behar da, otxoekin, ze egon daiteke bat, egon daiteke bost, ez? Baimen nola ematen den, jakin da, ze diputazioa jakinaren gainean egongo zen, bost egunen buruan, arriskuan dauden espezien artean sartu hartzela. Eta horrek ondorio batzu dauzka, arrisku dauden espezien artean sartzeak, ekartzen du, diputazioa gestio plan bat egin behar duela espeziaren txat. Ulertu behar dugu, norabide aldaketa bat egon dela, otxo bai. Bakarra dau, edo ez dakigu bakarra edo bi edo bost, bai. Otxo bakarra dau, eta momentuz, albiztie da, baimen ematen dutela otxo bakar hori garbitzeko. 14 egun. 14 eguneko epea eman zuten duela 5 egun. Nori ematen zaio baimena, esaten dut, zein egiten dau lan hori? Hori da batidak, espeziak zinegetikoak gestionatzeko bat, ba, urtero ematen dira hainbat epe espeziak akabatzeko, ez? Ba, adibidez, ba, orkatzarekin gertatu daiteke, ba, pagoetan orkatzaren populazioa gestionatzeko urtean hilabete batzuk jartzen dira eta hilabete horietan zehar akabatu daiteke orkatza. Gero berdina basurdarekin, ze hauek ez daukat depredadorerik, ez? Hori azalduko digu Juan Ignacio Perezek beste batean, baina horrek ere ekartzen du otsoa ze beharrezkoa den beste zentzu batzutan, ez? Eta hor, hainbat hartzainek eta defenditzen dute otsoaren papera, beste gune batzutan, ze munduko beste gune batzutan, elkarbizitzen da otsoarekin. Azkenean, otsoek kontrolatzen dute beste espezien populazioa, eta horrek ba, eragina dauka gaixotasunen urritzean, eta bar, ez? Eta gainera jakinda, otsoek turismoan eukidezaketela gainera olako berpiste bat, eta bar, ez? Orduan, bueno, gai interesgarria da. Bueno, a priori, ezer jakin barik, ematen du zentzuzko dela, dagoena babesteko. Bai. Orduen albistea da, dagoena babestu beharrien, baimen ematen dutela, dagoena akabatzeko. Bai. Eta orain, 10 minutu esan didazu, gaur irakurrita, norabide aldaketa bat egon da beraz? Bai, lehen didator, jakina zen pausu hori emango zela, ez? Tramiteak eta hasita zeuden, ze Euskadiko otsoa taldeak, bueno, Grupologo Euskadi, bueno, urteak daramatza aldarrikatzen otsoa bestea Euskal Herrian, ekologistak martxan ere bai, hor dabil, eta egin dute eskaera bat Change plataforman, 100.000 sinadura lortu dituena, eta beraien ekimenetik sortu da, arriskuan dauden espezien artean otsoa sartzeko ekimen hau, ez?
Eta hori, ba, kontraesan bat, ez? Eta gainera kontraesan nahiko tramposoa, ze bueno, interes asko daude jokoan, eta hori, ba, ustez azken 8 hori akabatzeko baimena, etorri da momentu oso arraroan, ez? Eta zareetan, bueno, ba, sekulako eragina izan du, ze gero, batek aipatzen zuen, ez? Zarautzen balea bat agertzen denean, bueno, ura botatzen zaio gainetik, reanimatzen zaio, eta hiltzen bada autopsia ere egiten zaio, ez? Baina, gero beste espezie batzuekin, arriskotan duen beste espezie batzuekin, ez dugu jokatzen berdin, ez? Eta ora purtsuet malgutasun hori izan behar dela, gauza garrantzitsu bat esan duzulako, otxuek ez daki mugan ondagoen. Otxuek ez daki sartzen badan erkidego batera edo bestera, edo zer egin behar duen, da segurazki janaria edo ongizate edo auskalo, badauzelako gai batzuk eta gero eta gai gehiago, bai. Klimarekin lotuta, bla bla bla, animalien espeziek eta bar eta bar, azkenien malgutasun hori, ez da, otxo bat badaukazu zeuk inguruen. Gainera, aipatu behar da, Europako espezie babestuen artean dagoela, arriskuan dagoen espezien artean dago, eta biologoek eta Juan Ignacio Perezek berriro, galdetuko dio urrengo batean. Etorriko zara egun horretan, neugaz? Gustora. Bai? Oso ondo. Bueno, asko guztatzen zaik gaia. Neri be bai, Biologoek eta azpimarratzen dute, espezia, zek, Iberiar Penintzulan 2500 otxo daude. Baina daude, bananduta Europako otxoen komunitatetik. Horrek ekartzen du, arazo genetikoak eta sortzen direla, ez dira, ugalketa talde oso gutxi daude. Eta biologoek eta azpimarratzen dutena da, ikusten zuen mapa nun dagoen Iberiar otxoa, ez? Pirineoen bitartean, hor konexio hori oso garrantzitsua dela espeziaren bizirauterako epe luzera, ez? Katalunian sartu dira otxoak baita ere, arazo bera daukate, elkarbizte arazo bera daukate, baina Italiatik sartu direlako, beste baritate bat, ez? Eta hainbat ekologistak eta biologok aldarrikatzen dute bi komunitateak batzea edo ustea batzen, ez? Eta mugagu gara, kuriosoa da, baina mugagu gara, ze sartzen diren otxodanak akabatzen dira. Orain arte sartu diren otxoak, sartu dira taldeak, otxozaldeak sartu izan dira azkenen urtetan. Ba, diputazio baimena mandu berauek akatzeko, ez? Eta hortik zabalpen hori ukatu zaio. Beste esan dakoa, ez da, Burgosen, Castela Leonen, Sajonian, otxoekin elkarbizitzen da, hartzaiak otxoekin bizi dira, eta badira moduak elkarbizitzeko. Are gehiago, geure hartzainek ere elkarbizitzen zuten lehen, ez? Kontua da, oiturak aldatu behar direla, eta prebentzio sistemak hartu behar direla, eta ez dela erresa, noski, hartzainentzat hori argi dago.